elurren aurreikuspenik ez daukeu eta saio borobila hartatzen zaigun. Bueno, bertso gozeze izango zate eta aurretik enez gehiagin duzauko, baina pare bat aipamenik nahi nituzke. Jakintza ikastolak antolatu du gaurko saioa, Goierriko bertsozale elkartearen laguntzakin, eta dakizuen bezala, jakintza ikastolak 50 urte bete ditu aurten, atzean dezue logo politaskoa, eta nire aldetik, zorionak jakintzai. Bestalde, gaurko gaurko zita berezia da, arrazoi ezberdinengatik, batetik, urte hurrena esan dizuetan bezala, eta bestetik, 25 urte bete die finalistak aurreneko zemen kantau zuenetik, eta, dakizuen bezala, 25 urte baitere, Jose Miguel Iztu eta izeneko bertsolari zein gizon txiki handi hura hil zitzaigula. Eta, moen bai, esan beharreko besan da, saioi ekingo dio, mesedez gogoratu kiroldegian ezin dela erre, eta mesedez baita ere mugikorrak itzali. Eta nire aldetik aurkezpen handik ez duen behar hauek, baina ezkerretik eskubira, Aitor Mendiluze, Bizentzuetan ia argiak ez digun utxik egiten. Iritsiregin ginen lehen sesioan, baina Lehenik erurte bat egintuen banandu,
baina berriro plaza nahi genuke landu. Atxaldeon ordizi, akaso berandu, gaurkoan Iberdrolak argia eman du. Ea entxufatuta etorri gerandu, ea entxufatuta etorri gerandu. Entxufatzeko nahiko motibo ditugu, ta argiak piztuko direla seguru. Jakintzak mende erdi nonbait kumplitu, bertso saioak 3 hilabete inguru. Hau dena bat-batean ospatuko dugu, hau dena bat-batean ospatuko dugu. Urtarrilaren 5 dena zen, urte berri promes giro, baina ordutik ona eman du zenbait etsipen motibo. Preso bat hilotzek harri dute, turkoek kurdoei tiro. Ai urte berri, amets saltzaile vampiro. 4 hilabete dauzkazu baina, hasi zintezke berriro. Goiz hasi dugu egun luzean, lazka oraino joanik, lazka txiki falta denaren, urte hurrena izanik. Handik bazkari ederra gero, sagardo pixkat edanik, giro ederrera nator kantura, egia garbi esanik, baina ez pentsa utzi dela askoz txarragoa zanik. Azkenak esan behar ote du beste 7 berdina, dagoeneko motiboa eta zirkunstantziak jakina. Beraz zuentzat utzi nahi dugu saio eder atsegina, Republikaren asteburuan erregetan hutsegina. Altxa mesedez, Aitor, Beñat, Igor eta Aitor. Bueno, esaten duenez, udaberrik ameslari bihurtzen gaitu, eta gaur ametsa ingo dugu. Bi ronda ingo dituzue, eta ronda bakoitzen bertso bana. Aurreneko bertson esan beharko duzue, nor izango zinateketen gustora 24 orduz. Bigarren bertsoan esan beharko duzue, norrez. Esaten due, udaberrik ameslari bihurtzen gaitula, eta gaur atzeko hauek ametsetan jarriko ditugu. Aurreneko bertson esan beharko due, nor izango lirateken 24 orduz. Bigarrenean ordea, nor ez liraketen sekula izango.
Zein izan nahiko genuke horra bazalantza handiz, maite dedan lagun batez egin behar dizuet hitz. Nik 24 ordu soietan eta behin ez 3 aldiz, Maialen izan nahiko nuke bat, data hautatu albali. Nik bat gauez egin ditut 11 ordu loseko, bidea lasai hartu dut ordizira etortzeko. 8koteko gazteena naiz ta areto bat kompleto, ez dakit inor egon liteken gaur nago baino hobeto. Norke luke atera nahi gorputzaren mugetatik, nori ez dio inbidirik sortu beste 11 gizakik. Carles Puigdemont izan nahi nuke 24 ordugatik, egun batean ondo legoke, bigarrenean ez dakit. Munduan pasa ondoren 51 urte, kezkak ahaztu nahi nituzke, zelan eta zer urte. Inkonstientziak ematen duen pazientziaren truke, jandalo soilik egiten duen haurtxo bat izan nahi nuke. Ta zein ez egun izan nahi, nondik urrundu arazi, ba ez dut Maialen izan nahi, baina ez zaitezten nahasi. Izan ninteken egun bakarrez da txapel bat irabazi, baina oitu naizena izaten ta zertan aldatzen hasi. Gaur egun eskubideak kentzen dizkigute merke, zenbat preso dauden ziegan eguzkirik ikusteke. Altxasuarrek ere 100 egun dizkigute bete, inorke luke izan nahi baina edonor izan daiteke. Edonor izan leike nahi ametsetan nola ekin, nor enuken izan gura nola atera etekin. Gaiari gaiaz erantzun eta horran ere bersoekin, konforme
hain handia hain boboa, ezingo nutke ekidinetan suizidatzeko gogoa. Eki amets eta sustrai. Zuek herri bereko bi bertsolari gazte zarete. Bekeko final ezagun hartara, 3 autobuskada jendez joan zen zuen herritik. Gaur ordea herriko elkartean saioa duzue eta dozena bat lagun bertaratu da. Amets eta sustrai herri bereko bi bertsolari gazte dira. Bekeko finalera 3 autobus irten ziren jendez gainezka beraien herritik. Gaur herriko elkarte batean saioa dute eta dozena bat lagun azaldu dira. Beken gainezka baldin baziren autobus denen barrenak, orain gehienak aldegin eta nola jo duen gorenak. Baina alde txardenek dauzkate beraien parte honenak, gu izango gara ordutik onak klasifikatu garenak. Asteko ordua iritsi zaigu, mingainan dena burla izen, baina egungo publikoa ez dugu engainatuko aixen. Soziedadea hutsik baitago, ta isiluneak luze, baina onartzen dut gure ezkerala, Lujan biota mendi luze. Amados mila nola ziren han bete erdiak da ertzak, bakoitzak berso zati txiki bat hartzezaken berarentzat. Gu amets eta sustrai gara, bai ez zuri eta ez beltzak, ta entzuleek ze privilegio berso osoak eurentzat. Naizta animoa maiz amindu, beste askoren gisara, gaurko egoera ez da bersoaren daien arteko islada. Pentsa herri osoa doala astero anoetara, eta herriko futbol zelaian betiko laukatu gara. Gauz bakoitzak du bere neurria, dena ezin da kontrola. Sustrainik maialen nire
eta kanpotik isildu zedin amaka agintzen ziola. Maialenena anekdota da, enaiz bestela ausartzen, baina hasi behar algenuke zurrunbilo hontan sartzen. Ez dakit hasi normal kantari, edo denak zirikatzen, baina norbera ere aspertzen da, beti dutxa hotzak hartzen. Sustrai gaurkoa ez da anotza, ez zaite hola erasan. Naiz eta egon 15.000 edota 12 jasan. Nik berdin disfrutatzen dut deitzen nauteneko plazan, eta bersotan nintzen hasi munduak begira nazan. Horrexegatik berso kantari ispilu aurrean darraigu, behar aldugu bakardadean errimatu alaztaildu. Naiz alternatibaren leloak, oi dugun txikia zaindu, naiz olatua famatzen dugun, aparra gustatzen zaigu. Eki Unai eta Maialen. Enegarrenez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, Telecinco izan da hilabeteko telebista kate ikusiena. Atzetik urrenez urren, Antena 3, La 1 eta La Sexta. Beste behin ere, telebista kate ikusiena, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, Telecinco izan da hilabete honetan. Atzetik jarraian, Antena 3, La 1 eta La Sexta. Eman dezake gaur egunean gugarenaren neurria, geure gogoz irensten dugu pozoi ikaragarria. Naiz ta aipatu euskara eta goratu Euskal Herria, gure iparra aspaldi dugu hegoaldean jarria. Azken aldian oiua gaude oso datu gogorretan, Telecinco ta Antena 3 ezer ez diet zorretan. Telebistarik ez dut piztu oi astez edo oporretan, nik ez dut asko
aportatuko estadistika horretan. Horko pantoja, horko pakirri, pentsazazu zer ganadu. Horko salbame eta abarrak hobeda kanpora saldu. Zuk ez dezula ikusten baina zu ere ez zaude salbu. Erreferentzioiek barruan sartuta dauzkagu. Aizu Maialen ipini dizut azken bertsoan arreta. Zuen oskorra zaitugu baina nik ere badaukat seta. Horko pantoja, horko pakirri, esan dituzu kolpeka. Barruan ez zaizkit sartu zein diran ez dakit eta. Baina Messi eta Ronaldoi buruz hasiko banitz galdezka. Ta Florentino edo Jimenez de los Santos horren sestra. Guk euskalduna ona bagendu, handigo litzake kezka. Baino ETV Telecincoren kopia txar bat baino ez da. Eta bertso bat kantatuko dut nik pentsatu gabe bitan. Autokritika egin behar da, hemen hainbeste alditan. Guztiak dira elkarren kopia esan diguzu egitan. Gure honi buruz ari gera eta geure bagera sarritan. Espainia ez dago jada kanpoan, gu gera Espainiarrak. Ta telebista publikoak horruntza dauzka indarrak. Ze espainolez programa handiak, konkisak eta abarrak. Erderako dirutza eta euskarazko kondarra. Kontu horrekin egin behar da egunero protesta. Diru gehiago behar genduke argi behar dugu eska. Baina Maialen etzazu izan, zuk horren besteko kezka. Bestiek beti hainbat jende etorri ezkero, pantaiare harrik ez da. Altxa, Aitor, sarri. Bueno, Aitor, errege honen gogo handien euken gaia uzuri jartzeko, eta bertan beran gera izan hartan ondoren zalantza asko izan ditut,
jarri edo ez jarri. Apirien sartuta gare, eta enekin egoki otezan edo ez. Baina esan dut, ze Kristo, jarri inbar diot, izango dut zer esana. Hauxe ez du bai. La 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 la. Ta orain beste doinu bat, aukeratzen nola saia, etortzen ikusi zaitut, ta hartu dizut usaia. Aldrebestu didazunez, nere aldarte lasaia, behingo arren beteko dut, gai jartzailearen naia. Doinu bat atera nuen, asera eta amaia. Kalamaroren paloma, itxaskorra eta alaia. Baina detalle txiki bat, hortan gordezunez baia. Hau doinu bat dezu Mikel, ta ez bertxotako gaia. Hau doinu bat dezu Mikel, ta ez bertxotako gaia. Ta gainera zabaldu da, ia gaitzaren gisara, pozgarri da era hortan zabaltzen bada euskara. Baina pelma izatera, elminteke behar bada, eta kaionek badauka, atzetik 11 traba. Nik bota nuen bertxotan, baina bere doinua da, noski ez da iritsiko, errezau Argentinara, baina izkutatu beharko den nunbait trilirilarara. Egire eskubideen eskean etortzen bada, egire eskubideen eskean etortzen bada. Entzun orduko pentsatu, dut zenolako pastela, asmatu beharra dago, ezin kantatu bestela. Izango nukeelako, oso harrera epela, Maialenek bat du baina, hauxe zen nere txapela. Doinu bat utzi dizuet, esan dezaket horrela, eta jakinda saioak barra datozela. Liberatu egiten denik somarea bezala, guztion eskura dago gozatu dezazuela. Guztion eskura dago gozatu dezazuela. Jaiki orain Mendiluze eta Beñat. Zuek biak itxuak zarete. Jakin berri dezue, teknika baten bitartez, itxua zen pertsona batek ikustea lortu dutela. Zu Aitor, irrikitan zaude teknika hori probatzeko. Zuk Beñat ez daukazu Ainarri. Itxuak dira Aitor eta Beñat. Jakin dutenez, teknika berri baten bitartez, itxua zen pertsona batek ikustea lortu dute. Aitor irrikitan dago teknika hori probatzeko. Beñatek ez dauka Ainarri.
Askotan alperrik da gauzak amestea, askotan alperrik da ezinen eskea, ezina zen itxuei ikustaraztea, posible egin dute eta nahi dut hastea, nere iluntasun hau kolorez haztea. Proba bat egin behar digute begian, ta proba hitz bitxia dugu hiztegian, naiz kolorea dezun zure aurpegian, ni aitor sentitzen naiz beste alderdian, akuri bat bezala laborategia. Beraz gurekin probak egiten jardunak, horrek zertan bihurtzen ditu errudunak. Asteko irrikadu ondoko lagunak, behingoz argia izan dezala ilunak, dena joka dezake zer galdu ez dunak. Jaiotzetik naiz itxuta beraz aspaldi, zer galdu badugula ez alda nabari, nik kirofanorako aitor nabil nagi, kostata ikasi baitet ta horretan naiz ari, kolorez begiratzen iluntasunari. Kezkarik sortzen dizute orduan zenbait gaik, kirofanoarekin beldurtzera nonbait, bani presaka noa nita beste zenbait, behingoz ikusi egin nahiko nuke zerbait, imaginazioa agortzen ari zait. Baina irudimenari ematea lana, ez aldegu arte bat gure eskudana, naiz da itxutasuna iritsi nigana, hau da nere izaera ematen didana, ta orain baloratzen dut tokatu zaidana. Guztia baloratzen da kasuan kasu, baina istea ere ez da ona aizu. Nik saiatu behar dut
Hiru belaunaldi ezberdinetakoak zarete zuek. Zuk amets 15 urte dituzu, Igorrek 40 eta Sustraik 80 urte. Nik 3 hitz emango dizkizuet eta hitz bakoitzaren inguruan gaztenetik hasi eta zaharrenera zuentzako zer esan nahi duen esan beharko diguzue. 15 urte ditu ametsek, 40 Igorrek eta 80 Sustraik. 3 hitz emango dizkienik eta gaztenetik hasita zaharrenera esan beharko digute hitz bakoitzaren inguruan zer duten esateko. Lehenengo hitza, nekea. Nekea. Eskola garaian ez da goiz ederrik, derrigortuta ez dut egiten piperrik. Arratxero itzultzen naiz nekatu xamarrik, asteburutan ere ez daukat indarrik, indarra sentitzen dut parrandan bakarrik, indarra sentitzen dut parrandan bakarrik. Nekea izan liteke askoren kexua, gazteak bota digu parranda mezua, baina begiratzen dut zarraren kasua, eta barru-barruan piztua zaitzua, lehen aitzakia bat zen orain mehatxua, lehen aitzakia bat zen orain mehatxua. Bizkarrean pixua dakarki adinak, ni probatuta nago horren eraginak, lehen nekatzen ninduen lanbranko eginak, eta berpiztu antxe logozo tatxeginak, ta orain nekatzen hau lo egin ezinak, ta orain nekatzen hau lo egin ezinak. Bigarren hitza, zoriontasuna. Zoriontasuna. Gimnasiora joan lenda bizi, han muskulotak kirio, gero parrandan guapo egoteko zenbat haustako lirio. Pentsa ezazu pixkat edan da ordun dena delirio, gero ligatu 3 edo 4 gaur kaixo bihar ario,
15 urte dauzkazunean, ze jaleoa duzuna, ze handi naia dena nahi diru seksua taskatasuna, berrogeirantza hurbiltzen zara, ta goxotzen da tasuna, onartzen duzu ta pozik bizi, zarena ta daukazuna, hain zuzen ere 40 urte dira zoriontasuna. Laurogei urte betetakoan, zoriona zer den horra, baratzarik sozerura behitu, egin ez dezan txingorra. Aldian bengo txuleta on bat, ta lagun arte jatorra, paga eskatzera arrimatzea, biloba txikiko oskorra, zoriona ez da inoiz izan, orain bezain ieskorra. Eta hirugarren eta azkeneko hitza, sexua. Sexua. Itxaropenak kristonak neuzkan, baina nunbait ez labela. Itxura denez truko hoietan, motz txamarra eta txepela. Baina ikusiz genealogia eta hortik natorrela. Aita hain daukat hilarra eta atxona berriz mengela. Milagrorik ganezin liteke ni ere hoiek bezala. Sexurik barik ezin eduki, bizitza bete-betea, 15 urtez norrez da izaten, horretatik potentea. 40ekin baduzu grina, esperientzi desentea, baina laguna ez da egoten beti indartzuta tentea. Biak batera dira sexua, zoriona ta nekea. Orain tarteka oroitzen ditut, gaztetako alegriak, baklaro zarrak oroitu behar, egin ezean berriak. Komo egoeran paro tekniko, agindu zidan gerriak, orain konforme nago behatzak, belarrietan jarriak. Horrela biek gozatzen dute, behatzak ta belarriak.
Zumaialen pozik zabiltz, azken aldian, oso pozik. Hain pozik zabiltz, erabaki duzula atzeko bakoitzari liburu bana oparitzea. Mahai honetan dituzu, momentuko liburu gomendagarrienak. Mesedez, hartu bana atzeko bakoitzari oparitzeko. Noski, atzekoek esateko eskubidea izango dute oparia zer iruditu zaien. Maialen pozik dabil azken aldian eta atzekoei liburu bana oparitzea erabaki du. Ikus dezagun ze aukeraketa egin duen. Gauza batzutan ezin da ere, nor nahi izaten da zale, sustraik itxura zartuak ditu nahiko zartzen seinale, ta bazaude zartuta seksura behartuta, egin zazu Kama Sutratik Koma Sutrara ez dago hainbeste alde. Kama Sutratik Koma Sutrara ez dago hainbeste alde. Bizitza osoan tokatu zaigu, guri seksua gurtzea, belaunaldien kate estuak hartu eta apurtzea, behin obra hau hartuta, pena da Kama Sutra, Koma Sutrari gurtzea, nahiago nuke Kama Sutra, Kama Sutrai bihurtzea, nahiago nuke Kama Sutra, Kama Sutrai bihurtzea. Lehen lizentzia liberatu du, zeinen kontzeptu polita, gure aitorrek tendentzi berrik ikasten bai ditutita. Dikzionario marketing oroitu nahi zurekin, ez nekiela zenita. Honek kotxea ere salduzun agur baten eskenita. Honek kotxea ere salduzun agur baten eskenita.
ezartzegoen jakintzako biblioteka. Ametsez daude pentsalariak, hainbeste zure erako, zure maneran hitz egin zalen, eta zure tankerako. Ta horrexegatik txe, ekarri dut hementxe, zuretzako aukerako, diskurso zaharra berri dezazun mundu hobe baterako. Diskurso zaharra berri dezazun mundu hobe baterako. Jakintza beti baita maialen, irakurketaren lana, 11 ordu naiz eserita liburutan iragana. Ta nik egin dezadan, mundu honen boladan, pentsamentu goldelana. Urrengoan bat opari dazu letuta ez daukana. Urrengoan bat opari dazu letuta ez daukana. Ze bertsozale tradizionala, zenbat pureta moduko, Gipuzkoan ta Goierri hontan, izan dituzu gertuko. Aitzakiak aitzaki Igor Lazkao txiki, zure opari beranduko. Goierriarrez kantatu arte ez gaituzte onartuko. Goierriarrez kantatu arte ez gaituzte onartuko. Igual argatik ez dut jantzinik, Euskal Herriko txapela. Ez dut esan nahi noski dudanik, Lujan Bioren nibela. Baina Lazkao txiki, bertzo leunez poliki, genuen tipo itzela. Berak onartu ninduen eta izorratu daitezela. Berak onartu ninduen eta izorratu daitezela. Liburu honi izan diogu, gehienek nahiko maitasun. Teo umezain horri pintzen du, beinak ze suerte daukazun. Ume itxurako gazte, baina urteak hainbeste, mugan zauden kasun.
Liburutxo hau jarri didazu, Aimaialen aukerako, barkatu baina nik probetxurik enioke aterako. Ementeo umezain, ni enaiz hasi orain, ta utzi beste baterako. Teo ationa bihurtuko da ni aita izaterako. Teo ationa bihurtuko da ni aita izaterako. Ai plazera eta ai osasuna, nun ta zenbat kopurua, balantza hori ez da izaten, gustagarri segurua. Unaizu gau letuta laizter bilakatuta, vegetariano purua, baina hori bai opari dakar ardoaren liburua, baina hori bai opari dakar ardoaren liburua. Amaika juerga pasa izan dut, mundu honetan barrena, eta regimen garaian nago, horixe degutxarrena. Oraingo regimena, hemen egiten dena, liburuetan aurrena, baina erabat tristetu aurretik, hartuko dut bigarrena, baina erabat tristetu aurretik, hartuko dut bigarrena. Joka liburu eskas bat dago, eta pudialen kaka. Biblia zure lehen Biblia, ezin da leitu zeharka. Hartu dizkizut trazak ta Euskal Herriko hondartzak, aitor zutzat bat behar da. Aurten behingoan kendu dezazun abandera doan marka. Aurten behingoan kendu dezazun abandera doan marka. Bibliaren utzi egingo dut, ia berandu egida, ta jogan nola hanka ezin badet jaso ona belarrira. Beraz hondartzarena, oparirik onena, intentzioz bentzat tira. Gero zuparrez hariko zera hondartzatzetik begira. Gero zuparrez hariko zera hondartzatzetik begira.
txau nahi. Ordenagailua piztu, Google bilatzailean sartu eta zure izena jarri duzu. Pantailari begira zaude. Ordenagailua piztu, Google bilatzailean sartu eta zure izena idatzi duzu. Pantailari begira zaude. Unai Agirre Googleen jarri ta pantailara begira mendi maratoi gogor batzutan emate omen dut segida lehen postuetan ibili oi naiz iriste naiz urrutira irakurrita argazkiari azkar eman diot dira mundu honetan Unai Agirre gehiago ere badira. Lehen garaiko argazki horiek txarrak ez dira izaten pixka banaka zartzen gera naiz oraindikan ezeten bekera ere joan nintzen iaz plazaz plaza bideoetan beti hor nago pozikan irripar baten tristerik ere oten naiz baina hori ez dago interneten. Denborarekin tokatzen zaigu taila handiak jaztea batzuentzako horrek sortzen du izugarrizko nastea bertsolaritzan agertzen da bat sagardogile bestea baldakizuten eretzat zer da nahi gabea eta tristea bio
ofizio horiek izan da regimenean hastea. Altxa Aitor eta Aitor. Zuek anaiak zarete eta zapata denda bat daukazue. Zuen aitonak sortua, gurasoena izan zen ondoren eta zuena da orain. Zuk sarriegi pentsatzen duzu dendako ateak betiko istea izango dela horrena. Zuk mendiluze ez. Anaiak dira sarriegi eta mendiluze. Zapata denda bat daukate, beraien aitonak sortu zuena, gurasoek izan zutena ondoren eta beraiena dena orain. Sarriek ikuste du dendako ateak betiko istea izango dela horrena. Mendiluzek ez. Naiz da gure aurrekoek ez zuten itxaro, azken urteak ere justuan igaro. Gaur egun interneten saltzen da gehiago, ta horren kontra egingo duenik ez dago. Egia da aldatu egin da mundua, baina irautea da nere helburua. Berritu edo hilda lege segurua, baina ez du hil behar nork bere burua. Kanpotik hil gaituzte, jarri zaite adi, onena istea da ontan zertan ari. Denbora pasatuaz gubiok dendari, errukia emanez gure buruari. Zaudo estima daukazu agurra, baina ez ote dezu pentsatu segurra. Eriotza kanpotik etorri zaigula, baina guk akabatzen uzten diegula. Mila zapata kaja, beste hainbat prenda, zarrun usaia urruntik hartzen da. Elitzake gustora arbaso zerrenda,
duinagoa da. Ta zergatik ez beste batzun bila irten, aurrera nola egin zail bada jakiten, elkar laguntzak badu nahiko erabilpen, Aitor gerrak ez dira bakarka egiten. Soldata ateratzeko ere gaitezkera, tristea izaten da gure hilbezpera. Nahi badezu segizu ninoa puztera, tarteka etorriko nahi zerbait erostera. Basegiko diot baizen naizen nuen ba, eta gure aurrekoen denda hau defenda. Zeren itxi ezkero kalekoen denda, ez da denda bat hiltzen, kale bat hiltzen da. Sustrai, Beñat eta Maialen koplatan nahituko zaten zuen. Bueno, azken aldi honetan bat baino gehiago ezautu dugu bere kurrikulum vitae aldatu behar izan duena. Eta zuen kurrikulumak zer dio? Aldamenekoarenak zer dio? Izango du aldatzeko zerbait. Leioan arte derrak egin zuen nereak dio benetan, tarte derretan espezializau zen Bilboko kaletan. Nik EHU ere hartua daukat hainbide lasterra, aste honetan bukatu dut nik zazpigarrengo masterra. Nerea berriz osagarria, betea bezain ederra, zuzen bidean lizentziatura, oker bidean masterra. Energia berriztagarritan masterrak dakizkit buruz, behin tertulia bat entzun bainon erraustegiari buruz. Telecincoren garai hauetan ederra dugu benetan, lizentziatu egin nintzela ikusentzunezkoetan. Energia berriztagarritan aizun neu naiz ingeniari, eta praktikak egin nituen argiako kazetari. Akademia hain dago oker pentsatu zazuek gauz bat, lan gehiena bertsotan egin eta titulorik ez daukat. Titulo falta gelditu zaizu Maialen hain agerian, liburu honik ez dut aurkitu zure liburutegian. Karrera ez ezik hizkuntzak ere badira hainbeste doai, frantsesa eta inglesa dakizkita zeinu hizkuntza ere bai. Eta nik txinarra japonesa, suahiliera askok baina,
Punta-puntan Espainia egiten dut komunikatzeko aina. Zuen ondoan enaiz sentitzen hizkuntzetan horren trene. Dagoeneko ez dakit ziur euskeraz dakidan ere. Ez pentsa Maialen hizkuntzetan zuzarenik lehendakari. Nik soahilia ikasi nuen ondarrun berso kantari. Lehendakarien naiz zuk diozu eta ze inporta digu. Lehendakariak ze titulo ere ziur ez dakigu. Aukeran gure autua askoz hobea ezada benga. Bertsolaritzan kurrikuluma plazaz plaza egiten da. Lehendakaria ahaztu dezagun, ahaztu tituloen txanda. Lehendakaria utzi pakean, klaseko tontoa zanda. Gure bertso ibilbideak ez du notarako konputatzen. Master konversazioa ematen eta pernak aguantatzen. Bersolaritzan karrera hotan pentsatzen hasia naiz nio. Urte gehiago ez ote dauzkan medikuntzakoak baino. Bersolaritzan alferrik dira diploma eta karrera. Ta oposaketak izaten dira urtetik urtera. Horko masterra eta horko pepe eta horko jirata bira. Konturatzerako gu berriro Espainiara begira. Lau urtez behingo oposaketan ni sustrainago nagian. Ea hobeto irteten zaidan hirugarren deialdia. Keba Maialen nik ez daduzkat, Espainiari behasoak. Frantzian ere badaudelako politiko tramposoak. Bueno, ezagutzen ez dezuenentzako, esan nik aurreneko puntun ametsi A-letrakin hasten den hitz bat emango diotela, bere definizioa emango diot, eta bigarren puntuan asmatu egin beharko du berak. Hirugarrenean B-letrarekin eta laugarrenean berak asmatu. Ez dakite argi esan edan, baina zeitu ulertuko dezue. Da munduko futbol talderik onena. Nik esango nuke Argentina dena. Beta Meltxorren eta Gasparren laguna. Baltasar Garzon gisa batzuk ezaguna. De hiri polita da, baina garestia. Beti alaxe izan dugu Donostia. Gezurra ez bada esaten dudana. Egia asmatzea zegume lana. Efe batzuk diote hango azarela. Finlandia aldera begira papela. Alemaniako edari freskoa. Zerbeza nion baina galdu dut gustoa. Atxe gaueko egazti legorretakoa. Ilargia izango da ez banaiz askoa. Itxistek entzutean ateratzen zaizu. Nahi
Naizta irribarrean ametxezten maixu. Jota burbuiak dauzkan bainera eharra. Oraintxe neukagenik jakuzi beharra. Kaardoan astuta Coca-Colarekin. Zenbat gau pasadudan kalimotxoekin. Ele abalineko Jose Mielzena. Eta lazkao txiki zuen ez izena. Eme txapela bere buru gainean da. Maialenek izan du bain bigarren txanda. Ene kontrakoa du artifiziala. Barkatu ni asmatzen naiz naturala. Omen da behasain baino askoz gehiago. Zure nunbait hor bizin odezinen jaio. Pertxotan ez dezu olakoik egin nahi. Tartean behin poto bat ondo etortzen da bai. Erren xalala esan eta gerokoa. Riki ote da dakartzun jokoa. Ese pertsolaria zure lagun ona. Sustraiko lina antxe iskinean dagona. Te entzulea zuri kantatuta gero. Nunbait orain txaloak denak datoz gero. Gauetan ez dezue dango. Ez gorputzai ez diot gurikan emango. Isa gure peleko bertsolaria zen. Eta Salvador zenik ez du gogoratzen. Zeta falta izan dezu denak asmatzeko. Zuzen ibiltzea edo aurreko zatzeko. Zeta falta izan dezu denak asmatzeko. Ba, enago ziur garbi esateko. Altxa, Igor eta Unai. Aita semetzeate. Zu Igor aita eta Unai independizatzera edo bere kabuz bizitzera doan semea. Gaur adostu dezu ezita etxeko egin beharrak nola egin erakusteko. Igor, hasi eta 5 minutura Unai eseri egin da. Aita semea dira Igor eta Unai, Igor aita eta Unai semea. Bere kabuz bizitzera dola eta etxeko lanetan nola aritu erakusteko geratu dira gaur. Hasi eta 5 minutura eseri egin da Unai. Aseran fuerte zinen, aita aitu. Etxe osoa garbitzen hasita jarraitu. 5 minutuan sofan borzara lasaitu. Zu hilabete baten hautsak jango zaitu. Aseran oso gogor fuerte hasi nintzan. Orain deskantsatzeko jarri naiz pezkizan.
Langabezian nago beste askoren gizan, egun guztia daukat presarik ez izan. Barkatu baina aita ez da inozoa, beti izan zarazu alberta erosoa, bakarrik bizitzeko pertsona zozoa, montatzeko zaidago Ikea osoa. Ikearekin badet bila konpromezu, ni hola ikusita ilartu dezuzu. Sofan eseri naiz tabulla eta ketxu, etxean gehienetan hori egiten dezu. Onartu egin beharko nuke eta kito, baina jada sartu naiz da enaiz mutiko. Alperkeriak laizzer behar zaitu ito, ta ona neskamerik ez da etorriko. Azkar hasi naiz baina, zapaldu dut galga, orain hartu dezagun kafe edo salda. Presaka zertan igo, gaur lan denen malda, zikinera oitzea hobea ez alda. Etxe osoa geunden biok garbitzea, baina albertu zara kexu eta nega. Orain zikina gura etxe osoan zehar, ontarako laguntza iketzen nuen behar. Zertara etorri zeran ez dezu igarri, semea hemen dago eserita larri. Esan biharrik ez da izaten ez sarri, hortan ez dakit eta bazkarila jarri. Beraz Paskal ordua urrengo problema, badakizu horretan ni ona naizena, baina ez dizut noski neuke egingo dena, oraintxe bai egingo duzula regimena. Zer irizten diozuzuk regimen horri, hemen larri jarri naiz nago gorri. Bakardade ez diot niko bainorri, bi kuarto dituk eta zeu ere etorri. Saioa bukatzeko altza sustrai, sariegi, amets eta amaiaren. Puntuka arituko zate bioden.
da eredu. Erregegunez baino hobeto gaudegu, gutxinez argi daude buru eta zeru. Atera eta kanpoan elurra iko du. Atera eta kanpoan elurra iko du. Eta berriro ere ezin joan etxera, ezin joan etxera. Etorri behasaina ondo pasatzera, aitorrekin trago bat edo bi hartzera. 4x4 denak salbatzailean zera. Zu berriz marketina egiten naizera. Zu berriz marketina egiten naizera. Ala ez deteta, aukerarik galtzen. Zer zabiltza ordizin zu behasain saltzen. Ondo ematen adezu etxean afaltzen. Igual hirurak zure ohea zapaltzen. Baina saiatuko naiz boletoak saltzen. Elurra hasten bada ta ekaitza lertzen. Nulo egin behar daigun hasi naiz galdetzen. Altsasunez aldute nor nahi aterpetzen. Toki pixka bat badetan txebalko jertzen. Kotxean gerauko naiz kamasutra letzen. Kotxean gerauko naiz kamasutra letzen. Beraz egin behar dugu negozio bikaina. Ilusioa badet neu ere zugaina. Nere frigoan dago afari bikaina. Atzoko pizza eta biharko bikaina. Ostalak balio du boleto ekaina. Ostalak balio du boleto ekaina. Beraz aurten urretxu herria galdatzen. Kanpoan izan balitz erosoagoa zen. Aitorrek jarraitzen du mundua salbatzen. 5 euroari geda pagatzen. Han beti da senperen ez da komplikatzen. Han beti da senperen ez da komplikatzen. Guk gauza egiten dugu ondo pasatzeko. Euskeraz hitz egin ta zeuek gozatzeko. Jantzi behar dituzu peto eta txaleko. Ba ikusiko nuke garbi esateko. Oraindik 25 badauzkat saltzeko. 25 dauzkala esan du jotasu. Orain matematika bin beharrak dauzkazu. 25 txartel edo pakete dituzu. Nahi badezu guztiak hartu ditzakezu. Aitor, zu boletorik erosia duzu. Aitor, zu boletorik erosia duzu. Guri behintzat egin digu erosi demanda. Bitartean saltzeko kriston propaganda. Hori oso labankada gaiztoa izan da. Eta sosak gastatu tabernara jonda. Oik esalduko ditu mikrotik esan da. Beraz hemen eingo da postu baten jabe. Batik saldu gabe ez detegin nahi alde. Komertzial galanta egina baizaude. Leheneola egintzan furgonetan jabe. Gaurten asalduko du kilometroi gabe.
gaur dena salduko du kilometroi gabe. Nik galdera egitek inortxok nahi badu. Bestela erosleak izango gara gu. Ta baten prezioan igual bidauzkagu. Lau aldiz galdetzea da insistentzi gradu. Kamisetak oso politak ditugu. Kamisetak oso politak ditugu. Taula egiten zu, dotore egitan. Nik ere kamisetak nahi nuke begitan. Mila eskerri ikusteko geunden irrikitan. Baino ez da inpolita gaintaila txikitan. Aitor ez erakutsi kantzontzi jorikan. Aitor ez erakutsi kantzontzi jorikan. Granateak intzaude hain dotoretua. Hoi bain ze jartzen duen ezin ulertua. Zubiak batuz dio ederkiletua. Oraintxe utzi nauzu Aitor zaletua. Gehiago esplikatu behar dezu konzeptua. Striptisa egin du bersoan barrena. Ta gaizki atera zait hori da txarrena. Ezin imaginatu orain datorrena. Saioa izana da hortarako dena. Beste bat Telecinco ikusten duena. Beste bat Telecinco ikusten duena. Bueno, baino behar da saltxa eta grazi. Eta albat ningala bitxo xirabazi. Hori euneko koton izango da kasi. Aitor broma izan degezai amorrazi. Neri nahi ez badezu beste erosi. Bueno, ta saionek behar du finala. Pentsatu pasarela aski izan dala. Beraz bota dezagun azkenengo bala. Nerire gustatu zaiten bora joan ala. Oain kendu kamiseta Cristianok bezala. Eta guain bai, altxa zortziek azkeneko agurre kantatzea, eta zuek aurkietatik ez jeki, hau bandik ez da taburatu. Alde batera zuen ondoan egindako viajea, beste aldera hobeto egin ezinaren korajea. Kuadernoak sutara eta armariora trajea, ofizialki gaur bukatzen da txapelketaren ajea. Eskerrik asko eman gabeztek, saiorik uzten sekula, ta gaur egitan mere
Mila zorion ikastolari, transmisio bat lotzen duen ari. Saiotik 3 hilabetera, kiroldegia berriz bete da. Mila lagun zai, euskerak denak behar ditu ai. Ikastolak ta plazak ere bai. Gaur Iberdrolak argia eman du, ta izan da zenbait printza. Naiz da ez dugun beti aurkitu, bilatzen genuen hitza. Mila esker ordizi luzeta ondo bizi, ta zorionak jakintza. Oraintxe asmatu ta orain utxegin, beti ikasten gabiltza. Oraintxe asmatu ta orain utxegin, beti ikasten gabiltza. Bigarren ontan osatu da bailengo marraurduria. Eskerrik asko bertso entzuleak, eraiki dugu zubia. Berrogeita marlan gogor urte, eta emaitzak guria. Segizazue jakintza ospatzen, ta ereiten jakituria. Ni mutiko nintzela joan zen iesi, eta bizitzan izan dut pena nagusi. Lazkao txiki enuen sekula ikusi, baina hemengo helduta itatxi amatxi, zuen ganaren berso txiste eta fantasi, eta zuen begitan ikusten dut kasi. Eskerrik asko zuen guztioi, noski goiberi ere bai, baina gaurkoan menderdiko lana ere hor dago ai. Ere zerkiak dioena da, laburpen ona nola nahi, herri jakintza nahi dugu eta jakintza herriarentzat nahi. Hobe genuke izan, jostorratzen ari, masterrak aztu eta kantuz jakintzari. Naiz olatuak joaten, diren bate eta bi, pozik segiko dugu, plazetan kantari. Aparra bajatzean, geratzen denari.
Bueno, nik bertsoik ez degotako, Nire aldetik, eskerrak eman jakintza ikastoloi saio antolatzeagatik, Goierriko bertsozale elkartei laguntzagatik, eta eskerrak baita ere Goierriko hitzari, berriari eta Ordiziko Luberri Loredendari. Orain bai, hiru holtzara mesedez, Ainhoa Mujika, German Urteaga eta Maia Aiesteran. Arratsaldeon, hasteko eskerrik asko atzeko bertsolari eta gai jartzaileari eman diguzuen saio politagatik. Mikelek esan dizuen bezala hau ez da bukatu, sorpresa txiki bat daukeu eta zuretzako da Aitor, berarte badezu altxa. Eta, txapelketan esan zenigun, txapelketak guzteko asmoa zendula, eta guk bainezun ibilbide oparo eta emankorragatik errekonozimendu txiki bat egin dizugu. Beraz, zoriondu, txalotu, badakigu oso zaila inbeste urtetan eta are gehiago puntan egotea. Pentsatzen dugu Goierri Karrontzako erreferente garrantzitsu bat izan zehala, eta hori nolabait eskertu eta aitortu nahi dizugu. Eta esan zen honez, gustoko zenituen gauzetan eta Euskal Herriko plazetan ikusiko zitugula, Italiako egurrezko piolet bat lortu dugu, eta hortxe hori jarri dizugu. Gozatzeko gustoko dituzun gauzetan eta Euskal Herriko plazetan. Eta baina utziko zaituztet, German eta Maiekin, beraiek zure ikasle izan ginenon partetik eta bertsozale elkartearen izenean, Goiben izenean, bertsoan arantuko izute. Eskerrik asko. Bertso eskolan batzen ginen, Aitor ta beste 6 buru, gu beti egoten ginen, astizkenaren aiduru, bisitatuz txindokita, bertizko zenbait inguru, behunde aldean ere, baloiarekin segudu, zuk erakutsitakoak bertxotan ezin gaitugu, zure ikasleak izan garenok egon seguru, eman diguzun guztia beti eskertuko dugu, eman diguzun guztia beti eskertuko dugu.
Naiz eta txapelketari itxi diozun atean, plazan ikusiko dugu oraindik zure artean. Zure bertsoen indarra, zure bertso aldartean, oharkabean ematen diezun errematean. Hain denez eskertzekoa, guri hori ematea, bueltan zerbait eskaintzeko, hartu nahi nuen tartea. Ez bedi sekula eten, miresmenaren katea, ore hutsa baitazu, eredutzat izatea. Ore hutsa baitazu, eredutzat Nere Violet txikitik badago diferentzia, hau alda bertso eskolak uzten didan herentzia. Joan ziren txapelketak, akabo penitentzia, beste bide bat hasten da, ezer ez dago itxia. Garbi dago utzi nuen, talde bat oso jantzia, zuek jarraitu bat lantzen, kantatu naiz idatzia, eta azken aholku bat, edukiarren antxia, mendian den bezalaxe, bideak du garrantzia, mendian den bezalaxe, bideak du garrantzia. Bueno, eta momentu magiko polit eta ukigarri honen ondoren, besteik gabe, ondo segi eta furren arte. Bertso eskolako ikaslek gelditu hemen finalistekin argazki bat hartatzeko. Eskerrik asko.